batzuk sarea martxan jarri zenetik, bertan hainbat lan gatazkara eman dira aurrera, ulertuz, langileok antolatuta eta bakoitzak bere gaitasunak antolatuz, dena galdua dirudienean borroka txikiak irabazi itazkegula. Ulertzen genuen bizitza honetan jendeak egoera ezberdinak bizi dituela, batzuk langabezian daudela, beste batzuk 8 ordu edo gehiago lan egiten dutela, eta orduan ezin dugula denok militatzeko edo borrokatzeko denbora berdina izan. Orduan ulertzen genuen bakoitzak bere alea jarri alizateko espazio bat behar genuela, eta horrengatik autodefentsa espazioa sortu dugu. Bertan bakoitzak alduena eman alizateko eta elkarrengandik ikasi alizateko, batzuk izan daitezkelako lotxagabea, beste batzuk lotxatiak, baino denen artean gaitasunak handitu itzazkegulako. Orduan autodefentsa espazio hau 5 puntutan oinarrituko litzateke: alde batetik lan banaketa bati erantzungo lioke, esaterako kartela jarri, pankartak prestatu, dirua lortzeko ekintzak edo ekimenak prestatu, biltzeko behar ditugun espazioak prestatu edo behar ditugun behar izan horiek asetzeko. Beste batetik sarearen inguruko informazioa emango genuke, bai egingo ditugun ekimen ezberdinen inguruan, gure norantzaren informazio ezberdina edota abiatuko ditugun kanpaina ezberdinen inguruko informazioa emango dugu. Beste batetik, eta orain arte egin izan dugun bezala, langatazken arreta egingo dugu modu kolektiboan beti ere. Hor ulertzen dugu, alde batetik, denak ez garela berdinak eta bakoitzak gutxinaka eta gradualki ahaldundu behar duela, ez dela 0tik 100era hasten, baizik eta bakoitzak alduen bezala ikasi, borrokatu behar duela. Eta bestetik, langileontzako espazio seguru bat izanen litzatekela, langile honetan nagusien arteko interesa kontrajarria direlako, eta beraz, eta honengatik nagusiak ez dira ongi etorriak. Eta formakuntza ezberdinak emango ditugu, adibidez soldatan nola irakurri edo eta aldi baterako enpresen inguruko funtzionamendua ikasi ahal izateko. Azkenik egongo litzateke, eta garrantzitsua ikusten dugun puntua izan entzen hau, borrokan ikasteko eskola, hau ez dugulako ulertzen formakuntza legalean oinarrituta edo eta memorizatu beharreko zerbait, baizik eta bakoitzak eta elkarrengandik edo bata bestearengandik ikasi beharrekoa, ez? Lehen azalduan bezala denon gaitasunak hobetuz indar gehiago daukagulako. Eta hori izan entzen autodefentsa espazio.